proposa da aldarrikatzeko beste eredu ekonomiko bat posible dela eta kapitalismoak alternatiba badauzkala. Eta baitare, aurten ezinbestekoa da, bai Ukrainian eta bai beste toki batzuetan, Palestina, Yemen edo Saharan, ematen ari diren gerrak salatzeko. Estatu Espainiarrean, bai patronalak eta baitare gobernuek esaten digute orain ez dela momentua soldatak igotzeko. Eta gure ustez hori estafa bat da. Gogoratu behar dugu, 2021 urtean, enpresek lortu dituztela inoiz lortu ez dituzten irabaziak. Horrek esan nahi du aberastasuna sortzen ari dela, eta eman behar den benetako eztabaida da nola banatzen den aberastasuna hori. Eta horretarako bi alternatiba daude, fiskalitatea eta negoziazio kolektiboa. Fiskalitatearen inguruan oso argi dago Nafar gobernu honek ez dagoela prest aurrera pausuak emateko, eta bestalde, aberastasuna banatzeko ere, negoziazio kolektiboa da, daukagun beste aukera, eta beste tresna. Eta hori, momentu honetan, soldatak igoeraz defendatu izan behar da. Bizitzaren garestitzaren aurrean lan sindikatutik banaketa irekutzaren alde egin dugu. Horretarako lan guztiak aitortu, duindu eta banatu behar dira. Duindu eta banatu lanaldia murriztuz. Aberastasuna birbanatzeko politikak ere behar dira. Soldatak hobetzeko, zerbitzu publikoak hobetzeko eta sortzen dugun aberastasuna banatzeko. Horrekin batera esaten duguna da Maria Txibitek politika propioak garatu behar dituela Nafarrotik. Eta mugatzea soilik Madrilen hartzen diren erabakietara Nafarroko gizartea kaltetzen du. Esatea 40 urte ondoren Nafarroako gizarteari berriz ere hitza eta botoa eman behar zaiola. Foro Bekuntza izan zen proposamen baztertzaile baten ondorio eta ezarri zuen marko juridikoaren eragina pairatzen ari gara, ezinezkoa delako hemen Nafarroan behar ditugun politikak garatzeko. Gora, lagileon borroka! Gora, lagileon borroka! Bi urte oso gogor pasa ditugu osasun krisialdia dela eta osasun krisialdi horrek langileok ordaindu dugu. Ukrainiako gerrak ere argi utzi du zeintzuk diren gobernu eta kapitalaren interes ezberdinak. Haien interes bakarra, haien logika bakarra gerra suntzipena eta interes ekonomikoak dira. Eta guzti horren aurrean, esan bezala, krisialdi ekonomiko berri baten aurrean aurkitzen gara ere eta horri aurre egiteko klase elkartasuna eta antolakuntza eta sindikatuen erantzuna daukagu. Rebeldes nos tendrán, sumisas nos quieren, rebeldes nos tendrán. Aurreko ostegunean onartu zen pailegea, horrekin ez da inongo egonkortasunik lortuko eta justo kontrakoa, ez? Prekarietatea askoz ere gehiago handituko da eta ja ez dakigu zer egin edo zer pentsatu gobernu progresista honen inguruan, ez? Hora, hora!